Jantzirik dotorenekin agertu zen atzo plazara Marakana estadioa, sanbodromo erraldoi bat bilakatuta. Ikuskizun neurtua izan zen, ingurumenaren zaintzari egindako aldarria. Izan dute zer ikasi Brasilen, Marakana estadioak badituelako anaia txikiagoak, Manao, Curitiba, Brasiliako Garrintxa. Atzo gauean, estadio hoietako eserlekuak hutsik zeuden. 2014ko munduko futbol txapelketarako eraiki zituzten, baina euren kokalekuagatik gaur egun ez dute ia erabilpenik. Elefante zuriak dira. Halako adibideak nonahi daude. Oraindik zorraiek ordaintzen ari dira esaterako Greziako herritarrak. Zorrak kitatu dutenak Olinpiar Jokoak beraiek izan dira. Zehazki Vanderlei Cordeiro de Lima maratoilariarekin. 2004an, non eta Atenasen, maratoiak olinpiar espiritu ernatu zuen lekuan, ikusle batek gainera salto egin eta lurrera bota zuen de Lima, urrezko domina irabaztear zela. Hirugarren iritsi zen azkenean, estadioa zutik zuela. Atzo, are eta harrera beroagoa egin zioten Marakanan, eta berak piztu zuen sua. Berotasun berarekin hartu zituzten errefuxiatu taldearen banderapean, estadiora iritsi ziren ieslariak. 52 kilometro ez, milaka eta milaka kilometro egin behar izan dituzte, gerretatik eta pobreziatik iesi. Ziurrenik, de Limari gertatu bezala, ez dira podiumaren koskari goren ere igoko, baina Brasilgo maratoilaria bezalaxe, eurak dira benetako garaileak. Sua piztuta, Pablo Carrerak botako du tiroa, Euskal Herriko kirolarien ibilbideari irteera emateko. 10 metro distantziako tiro proban parte hartuko du bilbotarrak gaur arratsaldeko 6etatik aurrera. Zertxobait gehiago 227 kilometro hain zuzen ere osatu beharko dituzte Jonathan Castroviejo, Imanol Erbiti eta Jon Izagirre txirrindulariek proba amaitzeko. Gu albiste pozgarrien zain egongo gara hemen 6. uztaian. Bar gaueko inaugurazio ekitaldia azalera eraman dute, bai bertako naiz atzerriko egunkari guztiek. Naturari eta Brasilien aniztasunari gorazarre eginda hasi direla jokoak dio berriak. Imanol Magro kazetariak Marakana estadiotik bertatik egindako zuzeneko jarraipenean arreta berezia jarriz. Kultura eta herrien aniztasunaren aldeko mezua nabarmendu du naizek. Inguru giroarekiko konpromiso ere nolabait erakutsi nahi izan da ekitaldian, naizen arabera. Kolore berdean nagusitu delarik. El Paisek azaleko albiste nagusian krisiaren Olinpiar Jokoak hasi direla dio. Herrialdearen atzerapen ekonomikoa dela eta gehien bat. Atzoko ekitaldiari buruz, estadioan festa nagusitu zela dio, baina nazioarteko Olinpiar Batzordeak jokoak inguratu dituen polemiketan duen erantzukizuna ere aipatu nahi izan du. Argazki nagusian, Vanderlei de Lima maratoilarioia ikus dezakegu zuzi olimpikoa pizten. El Paisek bezala, beste askok ere ez dute albo batera utzi Brasileko egoera, inaugurazio ekitaldiaz jardutean. Le Monde frantziarrak atzoko ekitaldiari baino jokoi buruz hitz egin du orokorrean, albiste nagusian. Jokoak hasi dira deprimitutako Brasil batean dio. Herrialde horretako lekip kirol egunkariak dominetarako hautagai nagusienetariko batzuk eraman ditu azalera. Interneteko edizioan berriz ekitaldiaren irudi ikusgarri bat sartu dute, eta irudiaren bekaldean samba hitza. Haupa berri lagunok, hementxe gaude, irekira ekitaldia hasteko 3 bat ordu falta dira oraindik, eta jendetza jari da iristen hemendik. Eta jendetza baino gehiago atentzioa deitu didana niri da segurtasun neurriak, ez? Askotan ari gara esaten segurtasuna izugarria dela, zenbat militar dauden, eta kasu honetan ia absurdoaren mugan dago, ez? Sarrerarik ez baduzu ezin zara Marakanatik 500 metrotara gerturatu. Niri metro geltokitik irten eta berela eskatu dute sarrera, eta sarrerarik ez daukatene atzera egin behar zuten, eta edo bertan zeudenak kanpora bota dituzte. Duela pare bat orduen beti pasa gara, eta hau kaleko saltzaile ez duteta zegoen, eta hainbat erlegio desberdinetako predikatzaile edo fededunekin, edo fededunak zuen erlako oktabillak, papertxoak eta liburutxoa banatzen, eta bi ordutan dena garritu dute, dena bota dituzte,
eta den bakarrik sarreradunak baino ez daude. Seguridada da, nik hori nabarmenduko nuke. Jarraituko duenekin eta komentatuko ezkizu gauza gehiago irekiera ekitaldiari buruz. Venga ba, gero arte. Kaixo berria lagunak, ari gara estadioan sartzen saiatzen, eta bueno, ikusi dezazuen. Hori da kazetarien hilara. Nik ordu erdio damakit hemen, eta askorik ezara mugitu, 200 metroko hilara izango da. Beraz, bueno, jakin dezazuen ez dela erraza hemen sartzea, bale? Jende asko esaten dira, ze ondo, nola gozatuko duzun eta baita ziur gozatuko duela, baina, bueno, ez dela dirudien bezain erraza sartzea. Venga ba, arte. Kaixo lagunok, hilara luzaren ondoren eta segurtasun guztia kontrola pasata azkenean barruan gaude, eta gustura asko aurkeztu dizuet, Marakana. Hasiera ekitaldia astera dijoa, esan dute xumea eta sanbaz beterikoa izango dela. Ez dugu esterik espero, baina bueno, une honetan, hemen gauden honetan, mundu guztia hona bira dagoen honetan, Euskal Prentsak hemen egotean daukan garrantzia nabarmendu nahiko nuke ez. Euskal Prentsan, Euskarazko Prentsan gauzak ez dira inoiz errazak izan, inoiz ez dizkigute errazak jarri, baina lare oztopoia horrek ginez onaino iritsi gara, eta ze demontre, biba gu eta biba zuek. Orain, gozatzera. Ea zenbuzko festa antolatu duten Brasilen. Pentsatu nahi dut, hontan gutxi bezain onak dira, beraz, suposatzen dut herriko gaituztera, zetik. Hauek zazutan bat badakite da festak antolatzen. Venga, gero arte. Marakanan izan da Imanol Magro berri emailea, hasiera ekitaldian. Riora joan aurretik ordea, Ander Elosegi piragüistarekin izan zen. Pekinen eta Londresen laugarren izan ostean, domina bat janztea izango du helburu bihar Elosegik. Irunen grabatutako elkarrizketa ikusiko dugu gaurko saioan. Baina ez galdu ez da ere, Eneko Iztelleriaren bideo elkarrizketa. Rion bertan izan baita, Ane Santesteban txirrindulariarekin, biharko probaren atarian. Errigitan nango za iritsi daitezen, ez gogoa izango duzu. Bai, egia da, urte osoko helburua hori izan da, eta esan gogoa hondikin, ondo nagolako, konfiantza hondikin, eta esan gogoa hondiak kompetizioa iristeko. Gaina kasu honetan, horrekokin alderatuta, zure sailkapen prozesu oso gogorra izan da, ezberdina izan da. Esplikatu nola izan duzu, nola izan den? Bai, sailkapen prozesua izan da bereziki gogorra, iazko munduko txapelketan enulako lortu plaza lortza, eta horre dakarrena da jokatu behar izatea azkeneko aukera Europako txapelketan, aurtengo Europako txapelketan, eta egia esan urtea izan da gogorra horregatik, aukera bakarra izan dudalako sailkapena lortzeko, eta batez ere sailkapen horretarako jende egon asko gelditu delako kanpoan eta nirekin batera jokatuko zulako plaza bakar hori, ez? Eta izan da entrenamendu periodo nahiko gogorra eta lehiaketa ere gogorra, badakizulako hori dela zure azken aukera eta horre jende osonaren aurka lehiatu behar duzula eta lortu behar duzula plaza. Balio berezia ematen dio horrek, hala lortu izanak? Ez dakit joan gehiago baloratzen duzun sailkatu izanak, ez? Bestekin alderatuta. Nik uste du baietz, egia esan ez da, Europako txapelketa berez da lehiaketa garrantzitsua eta deno dugu urduritasun hori ondo egiteko eta ondo egiteko nahi hori, baina Europako txapelketa hau berezi izan da horregatik, ez? Plaza bakar hori banatzen zelako eta azken aukera duzulako plaza lortzeko, eta nik uste dute emaitza hori lortzea batez olako momentu tenso batean, nik uste dut badaukala bere meritua, eta ia esan arro olako momentu batean nire mailarik onena eman ahal izate horregatik, eta ia esan ez eta gogorra izan den, konpentsazioa ere polita da. Eta nola iristen zara Riora? Ez dakit nola ikusten zu zure burua?
Egia esan oso ondo, ez? Denboraldi hasieran helburua nagusia batez Europako txapelketa zen, hori ondo egita, eta Europako txapelketa ondo eginta gero, garbi geneukan entrenatzaileak eta nik, orain helburua Rio dela. Orain arteko entrenamenduak ondo atea dira, nik nire burua konfiantza handiakin ikusten dut, Europako txapelketako emaitzak ere konfiantza hori ematen du, ez? Zure burua goi maila horretan ikusta beti da zea handi bat, bultzada handi bat, eta nik uste dut fisikoki bai mentalki ondo nagola, eta nik uste dut kompetizio bat egiteko mailan egongo naizela. Kazetariek ikusten zegoen galdera eta zuei erantzutea gustatzen ez zaizuena. Helburua, ez dakit, eta orain Rion, zelkatu zara, eta orain zerekin konformatzen zara, zeren bilazoaz? Helburuan aurreko bitan laugarren izan da, nik uste dut helburua domina lortzea dela. Oso kontziente naiz oso zaila izango dela, maila oso altua dagolako, baina ni badakit nire maila eman ezkero burruka horretan egongo naizela, eta hori izango da nire helburua. Objektiboki dominan dantzan egon zaitezkela, zure maila bat ez horren mozarela. Hori da, seikote nolabait, seikote nagusi badago dominetarako aukera dituztenak, eta nik uste hor nagola, eta lehia egunean hoberen egokitzen dena lehiara izango da saria lortuko duena, eta nik uste dute hori izango dela nolabait helburua, eta hori dela prestatu behar duguna. Bi aldiz izan zara laugarren. Arantza oso handia izan behar da, ez da egite, zukala sentitzen duzun, ez? Egia esan ez dut horrela sentitzen, egia da laugarrena gelditz, lehenengo sentsazioa da, hor gertu baina ez zara iritsi, baina gero ikusten duzu, kanpotik pixa bat begiratuta, ikusten duzu, zure dena eman duzula, eta 3 izan direla zu baino hobeak, eta horrela izan dela, ez? Goi mailan oso zaila da, lehenengo postuetan egotea, eta niri tokatu zai, bitan hor gelditza, baina gero, sentsazioa nahiz eta hasieran izan, pena sentsazio hori, gero ikusten duzu laugarren postua munduko honenen aurka ez dela gutxi, eta egia esan konten bi emaitza horiekin, egia da, 3. postu hori agertu egon da, badaukazula zera hori ez, baina ez egia esan nik uste 4. postua ona dela, eta... Nolakoa da Rioko kanala? Gustatzen zaizu? Ez da egite, probatu duzu bizpahiru aldiz, zenbatetan? Nik uste dut ondo datorki dela, zabala delako, eta ur-mugimenduak eta uzten dute, uraren zabalera hori ondo erabiltzen, eta nik uste dut hori ondo datorki dela. Egia da baita piraguari abiadura ematea nahiko zaila izaten dela kanalaren parte batzutan, eta nik uste dut hori gehien, arazo hori gehien edo hoberen konpontzen duena izango dela azkarrena kanal honetan, eta nik uste dut gauza horretan ondo moldatzen naizela, eta egia esan kanala nik uste dut ondo datorki ala niri, eta espero dugu gero lehiaketan sumatza ala dela. Zure esperientziatik zer da politena jokoetan? Ez dakit, zure 3 jokoa dira, zer dakit gustatzen zaizuena bertan? Ez dakit, kompetizioz kanpo zen edo, badago zerbait berezik gustatzen zaizuena? Bai, kompetizioz kanpo bereziena batez da, bila olimpiko horretan, nola elkar bizitza hori kirol guztietako munduko kirolarik onenekin hor egotea, ez? Adibidez, Bazkaritan eta nola... Jantokia izan da izu berri. Hori da, jantoki erraldoi hauetan nola ikusten duzu, telebistan ikusten dituzun kirolaria daudela zure ondoan bazkaltzen edo afaltzen, eta esan esperientzia oso polita. Bukatzeko, Londresen zure kodaria famatu genuen,
Bai. Aurten ere ongo da presentziarik? Aurten ere ez da kuadrilla osorik jungo, baina hiruzpalau animatuko dira eta bueno, eskertzekoa da nire hurbileko jendea ere horrela ikusten ni animatzen eta benetan eskertzen dut beraien ahalegina ni animatzeko eta gauza oso polita da. Zaiaz nore pixka bat, zemuzko harrera egin izun Riok, ze impresio, zein da lehenengo impresio hori? Bueno, impresioa pixka desberdina izan da, ez lehenengo bieguna Villa Olimpikoan egon nintzen, eta hor ikusi nula pixka ambiente olimpikoa, beste kirolari batzuk eta beste herrialdeko pertsonak, baina gero erabaki genuen beste herrialde batera jutean, turnatzeko ere guretzako nahiko lasaiagoa zela, portua zeuden eta han nahiko lasai egon geha, goizian entrenatu, atxalden deskantzatu eta mentuz ondo. Egia da, Copacabana inguru hau dela pixka bat eromen txiki bat, ez? Bai, trafiko asko dago eta entrenatzeko komedia ditu, gaur ere trafiko asko zeon eta horrek pixka zain egiten du, baina kontuzibilita gure entrenamendua egin ahal izan dugu. Ikusi duzu zirkuitoa, ze iritzi, ze itxurako duzu? Oso gogorra, egoera daude oso gorra diena, baina gero ere jetxera oso teknikoa da eta horre ere kontuzibili beharko da. Baina egia esan, nahi asko gustatu zait zirkuitoa, uste niretzako proposa dela eta gogaskokin iganderako. Hori da azken entzun izuna, zure taldekide poloniar batek esaten zula, zirkuito ikusi zula eta zuretzako egokia izan zitekeela. Bai, hori abendun etorri izan honean, zirkuito ikusi zuen eta segitu izan zen niretzako proposa zela. Eta ikusita esan pozik gelditu naizela. Entzun dizudan beste gauza da urte gogorra izan dela zuretzat. Zer zentzutan da gogorra? Bai, oso gogorra izan da, urtarrian hasi nintzen, Argentinan, San Luisen, eta bero naiz urte guztia toki batetik bestera, huertaka, puntuak hartzeko eta joko olimpikoak klasifikatzeko, baina gero atxeden hartu nuen eta indar askokin etxera izunean. Gaizki pasatu dezula ere esan dezuan, ez dakiz polemika txiki bat ere egon da. Horren inguruan zoze afektatu izu horrek pixka bat? Ez, azkenen jakin barrez pixka bere izten, lasaitzen eta zu ni nire preparazioekin naiz murginduta eta listo. Legunean, entzuten nion baita zure etxeri, inok ez dakigula Ane Sant Estebanen muga non dago. Bai, urtero pixkat hobetu nabil, sentsazio begokin, emaitzak ere iristen hasi dira, eta ikusi beharko dugu noraino iritsi naitekeen. Bakarrik arituko zea. Hori alde batetik ona da, bestetik zure kasara ibiltzeko aukera ematen dizu, ze sensazio sortze dizu, Ibilbidea ikusita uste ez dela arazorik egon, uste gehiena favorito gehienak azkeneko zirkuitora itxengo dutela eta segurazki Italia, Holanda, pixka lehenengo hasieratik mugituko diela, iesaldire bat sortzen eta zergatik ez du hor sartu. Favoritok betikoak, Bai, betikoak, azkenen karrera guztietan bai daude, bai bizian bizten Megan Warnier eta segurazki ikusiko dugula azken bulban ere. Zein litzake emaitza hon bat? Uste lehenengo 15etan sartzea emaitzen izango litzatekeela, baina ez dute hola helburu finko bat jarri, nahi dut, preparazio atletik nik atletan guztia eman dut. Eta igandean ere alduak guztia eman eta alazo ditu. Eskerrak eman errenteriako guztiei emandako babesarengatik eta igandean argioki dena emango dutela zela. Aurreko Olinpiar Jokoetan izan ez ziren bi kirolez gozatu ahal izango dugu Rio de Janeiron, golfaz eta zazpiko errugbiaz. 112 urte pasa dira golfa Olinpiar Jokoetan izan zenetik. Gaur egungo golfa 15. mendean sortu zen Eskozian. Birritan izan da kirol olimpikoa, 1909 urtean Parisen eta 1904an San Luisen. Gizonek bakarrik jokatu zuten golfean bi Olinpiar Joko horietan,
eta Ameriketako Estatu Batuak eta Kanada izan ziren herrialde parte hartzaile bakarrak. 72 zuloz osatutako zirkuituan jokatuko da, stroke play kirol disiplina. Zirkuitua ahalik eta kolpe gutxienekin osatzen duen kirolaria izango da garailea. Herrialde bakoitzetik gehienez 4 kirolari parte hartu ahal izango dute. 120 puntako golf jokalari parte hartuko dute aurtengo Olinpiar Jokoetan. Euren artean, Carlota Ziganda Nafarra. Zazpiko errugbia Olinpiar Jokoa izango da aurrenekoz Rio de Janeiron. Kirol honen modalitate ohikoena 15ko errugbia 4 Olinpiar Jokoetan izan da. Paris 1909, Londres 1908, Amberes 1920 eta Paris 1924. Oso kirol azkarra eta ikusgarria da zazpiko errugbia. Kirolariek abiadura eta indarra uztartu behar dituzte. Gizonezkoen 12 talde eta emakumezkoen beste 12 lehiatuko dira 7 minutuko 2 zatiz osatutako partidetan. Igor Genua, Ignacio Martín, Pablo Feijó, Bárbara Pla, Amaia Erbina, Ángela Del Pan eta Vicente Iñigo izango dira Rion parte hartuko duten euskal errugbilariak. Olinpiar Joko hauetan, beste guztietan bezala, izen propio batzuk bereganatuko dute arreta. Aurreko edizioetan egindako erreferentziatzat hartuta, lortutako markak hobetzeko gai izango ote diren, edota zer nolako sasoian dauden adi egongo dira begira ikusleak eta hedabideak. Usain Bolt atleta jamaikarra izango da dudarik gabe horietako bat. Pekinen 100 eta 200 metroko lasterketetan garaipena lortu zuenetik ez du hutsik egin, eta berak ezarritako markak hobetu ditu azken urteetan. Baita uneren batean azken metroetan erritmoa jaitsita ere. Hirugarren aldiz, 100 eta 200 metroko probak irabaztea izango du helburu. Ez du erraza izango, Blake Herrikidea eta Olinpiar Jokoak hasteko hilabete falta zela izandako lesioa izango ditu buruko min handienak. Kirol honetan jamaikarrek duten nagusitasunarekin segiz, Shelly Ann Fraser-Price saiatuko da 100 metroetan 3 urrezko domina irabazten dituen lehenengo emakumezkoa izaten. Daphne Shippers herbeheretarra aurkari duela lehia gogorra espero da. Tenisean, Serena Williamsek garaipena izango du berriz ere jo puntuan. Londresen lortutako urrezko domina errepikatu nahi du banaka. Hala eginez gero, hori egiten lehenengo litzateke historian. Horretaz gain, 6 urre edo gehiago irabazi dituzten 35 kirolarien artean sartzeko aukera du. Bikoteka, Venus Aizparekin jada lortuak ditu 3 urrezko domina, eta beste baten bila joango dira. Michael Phelpsentzat 5. jokoak izango dira Riokoak. Inoizko domina gehien lortu dituen kirolaria da Estatu Batuarra, 22 guztira. Bere 30 urterekin eta azken urteotan zenbait eskandalu zipristinduta, ez du ematen jada ikusle harrituko duen ezer egiteko gai izango denik. Bestelakorik diote baina, San Antonion nazio mailako txapelketan lortutako emaitza ikusgarriek. Igeriketan bada beste favoritorik. Aurtengoa, 19 urteko Katie Ledekiren urtea izango dela dirudi. 800 metro libreetan urrea eskuratuz ezusteko eman zuen Londresen, eta ordutik munduko errekorrak hautsi eta hautsi dabil. Itxaropen handia dago jarrita beregan. Kaixo Berriazale, duela ordu pare bat abiatu naiz Berlindik Sassnitzera, Agirre lehendakariak 1951 egindako ihesaldiaren erreplikaren lehenbiziko etapan. Momentuz lasai doa guztia, baina adi nago sikario bat segikadu dara badakidalako. Einen Moment! Nicht so schnell! Bitte! Ihr könnt doch nicht einfach ohne mich abfahren! Wartet auf mich! Baltikoan dago Sassnitz, Rügen irla atseginean. Agirre auto iritsi zen Sassnitzera, 2. mailako errepideak erabilita. Ni tren hartuta noa, garraio publikoa ekintzekin defendatzen delako, ez hitzekin. Hau esan da, oso jasangarri sentitu naiz, baina batzuetan garraio publikoa garraio ez oso jasangarri ere izan daiteke. Olinpiar Jokoek Rioko hiritarrei ustez utziko dien ondaretako bat, metroko linea berri bat da, 4 zenbakiduna hain zuzen ere. Ez du ibili dira ura errematatzeko. Eta lehiaketak bukatu arte, atletek, voluntarioek eta sarrerak dituztenek bakarrik erabili ahal izango dute.
2.500 milioi euroko kostu izan du laugarren linea honek 2011ko aurrekuntearen bikoitza baino gehiago. Obrak burutu dituzten enpresetako biren arduradunak ikertzen ari da Brasilgo Polizia Federala ustez politikariak erosteagatik. Bitartean, obra honek eta beste guztiek eragindako odolusteagatik kalamitate egoera iragarri behar izan zuen pasaden astean Rio de Janeiroko estatuak. Eskola eta erietxetan murrizketak eman dira eta Brasilgo gobernuak berak iragarri du datorren urteetan gastuak berriz gutxitu beharko dituela zorrei aurre egiteko. Gauza jakina da, hiri antolatzaileetako bizilagunek Olinpiar Jokoak gozatu baino sufritu egiten dituztela. Greziako gobernuak 10.000 milioi euro gastatu zituen 2004 begira. Urte gutxi pasa eta erreskatea eskatu behar izan zuen zor publikoa ordaindu ezinik. Pekinen, milioi lagun baino gehiago etxegabatuz dituzten 2008ari begira. Madrilena are okerragoa da, 3 hautagaitzetan 8.000 milioi utzi zituen alferrik. 4.000 milioi katilu relaxing kafe con leche bakoitza 2 eurotan balioztatzen badugu. 2024ko jokuak antolatzeko lasterketan azken bosten artean sartu bazen ere, Hamburgok uko egin zion azkenean egitasmoari. Erreferenduma egintzen hirian eta biztanlegoaren gehiengoa gastuaren aurka azaldu zen. Hamburgok badu zerbait amankomunean Riorekin. Azken honetan ere, inkesten arabera, Olinpiar Jokoi errefusia nagusitu da eragin dituen buruko minengatik. Diru publikoa esku pribatuetara modu ilunean pasatzeko mekanismo erraldoi bilakatu dira kirol lehiaketa handiak. Jasangarriena ez bairik gabe guztiei boikota egitea litzateke. Hasi gaitezen 2020an Tokion, hori bai, ni Eneko Iztelleria eta Imanol Magrorekin Copacabana hartzeko desiatzen dago eta. Sentitzen dut, baina txiste egin behar neukan. Aio berria zale. Ikusgarri atzoko irekirak Italia ez da, Ander? Oso ederra, samba, natura, indigenak... Baina zertaz ari zara? Marakan estadioko hasiera ekitaldiaz. Agia da, entzun dut herrion ekitalditxo bat edo egin zutela. Ez, ni Hernaniko asari naiz. Hernani? Atzo arratzaldean Olinpiar bandera igo zuten Hernaniko landare errugbi zelaian. Izan ere, herriko errugbilari bat Igor Genua Rion lehiatuko da. Genuaren aitak igo zuen bandera, eta ondoren merienda, zamba, denetarik. Irudi horiekin indarrak hartzen dituen Igorrek datorren astera begira. Eta gogoratu bihar ez garela ez dugula hemen saiorik izango, baina datorren astean, hau da astelenean, arratsaldeko 4:00 aurrera, Berria Telebistan egongo gara 6. uztaila programan.